eta gehiago gara kale eta ikastetxeetan inposaketen kontra mobilizatzen garenok. Iaz, LOMCE-ren zein heziberriren kontra inzuzen ere, hainbat ekimen asanblada eta mobilizazio antolatu genituen gure ikastetxeetan zein auzoan gure iritzi eta jarrera adierazteko, bai administrazioari zein herritar guztiei. Garrantzitsuenetakoa, iragan maiatza ekainean, 3. mailako azterketari egindako plantoa dugu. Aurten ere, zoritxarrez, LOMCEren ezarpena ikastetxe guztietan inposatzen ari zaigu. Eta 3. eta 6. mailatan eta ikastetxe guztietan izango dugu plantoaren erronkari heldu beharra. Motiboak sobera ditugu kalera irten eta LOMCE Heziberriren aurka mobilizatzeko. Eta tinko jarraituko dugu inposaketen kontra. Hala ere jauzia emateko unean gaudela deritzogu. Gure hezkuntza ereduan urratsak ematea ahalbidetuko duen proiektuen eraikuntzari eta saretzeari ekiteko unea da. Era berean, azaroaren 28 aldarrikapen egun nazionala deitu du hezkuntza plataformen topaguneak, hezkuntza eragile ezberdinen babesarekin. Eta Gasteiz, Bilbo, Iruña eta Donostian egingo diren mobilizazioetan parte hartzeko deialdia egin nahi dugu gaur hemen. Beraz, gaur hemendik 3. mailako azterketaren kontra tinko altxatu ginen bezala, azaroaren 28an Bilboko kaleak hartu eta Euskal Herrirako hezkuntza sistema propioa eraikitzearen aldeko uholdera deitu nahi zaituztegu.